Tarragonako Kalafaterrian patinetako iraupen froga izan da pasaden asteburuan. Eta iazko esperientzia baikor ikusita, Tolosako irristaka taldeak parte hartu du bigarren aldiz. 3 kilometroko kotxe zirkuito batean egiten den patinetako 12 edo 24 orduko erresistentzia froga bat da. Norberaren helburuen arabera parte hartzeko aukerarekin. 12 orduko frogan, taldeak batetik 6 partaider artekoak izan daitezke, eta 24 ordukoan aldiz, batetik 10 artekoak. Iaz, irristakaren 2 taldek parte hartu zuten bertan, eta aurten berriz, 4. Talde mixto eta gizonezkoen batek 6 pertsonekin, emakumezko bikote batek eta bakarkako patinatzaile batek. Taldekako lanetan izan die, aurrena egin duen taldea irristakakoa izan da, 102 buelta eman dizkiona pistai eta beste taldea baita ere bigarrengo postu lortu dute eta horiek ere seguru ez dakit, baina uste 100 buelta inguru hortan ibili direla. Gero banaka ni atera nintzen banaka eta 76 buelta eman ditun bakarka eta bigarrengo postua lortu nuen. Eta beste azkenengo bikoteka atea zen neska taldea, hauek ere bere lana txukun nintzuten eta azkenen lehenengo postua lortu zuten. Maila guztietako jendea joaten den lasterketa bat dela nabarmendutu Ugartemendiak, bai lehiatzera doazenak eta baita hasi berriak ere. Hau da, karrera bat ikusi leikena maila guztietako jendea juteala, bai patinetan hasi berri dena, lasai hartzena eta beste jende batzu juteina disputatzea eta gu jun ginen hasiera baten ondo pasatzeko bezala, lehenengo aldiz jun ginen eta inginen 2 talde 6ko eta jun ginen bat disputatzea eta beste disputatzea. Aurten taldekakoa aparte jungea, bikoteka, neskak, banakare bai jungea eta ikusi dugu denetan nahiko ondo moldatzea gala eta karrera bat dela giro honan da laun arte honean junezkeo oso divertigarri eta oso gomendagarri izan lekena. Aurtengo irristakarentzat lehenengo urtea ez dela izan ongi adierazi digu Ugartemendiak. Lasterketaren nondik norakoak eta batipat esperientzia nabaritu izan baitute. Batipat jende berri juteanen, ez daki nola izaten den batipat relego emateko garaien ikuste zaio lehendabiziko aldizkundian jendeai, daudela nahiko urduri daudela eta hola, eta ez daki noiz hartu berdan, nun hartu berdan, noiz etxoen berdan, karrera noiz hasi, jendeak besteak zeitzen duen, pendiente, denak gunu izatea berdeu, etxoinin berdeu ez dut, eta ja bigarrengo aldiz bazenen da ja esperientzi pixka daukezunen, beste lasitasun batekin hartzezu, eta nik uste horrek ere lasitasun eta gozatzeko gehiago ematezu. Please don't take a picture, it's been a bad day.